Bueno, lehenengo publikoak ikusi duela, horretarako da pelikula ez, eta zitxesen euki genuen lehenengo erreakzioa, nazioartekoa eta oso polita izan zen. Eta geroztik festivaletan egonda, alde batetik, nahiko harrera majoarekin, eta bestalde hemen zinemaretoetan estrenatu eginda ez. Eta oso pozik, azkenean hori gaur egun ia milagroa da ere ez. Ez da erreza pelikulak estrenatzea zinemetan. Eta egia esan oso harrera polita izan du, bai kritika espezializatuatetik, bai publiko aldetik, nahiko komentario politak jaso ditut, orduan oso pozik. Bueno, nik uste eukiduen harrera ona ez. Ni azkenan, nik niretzako argi daukat pelikula ezin hobea dela ez, nire pelikula da, nik ikusi nahi dudan pelikula da ez. Baina, enuen espero agian hain publiko zabalak ikustea ez. Adin guztietako jendea jonda ikustera, Euskal Herri mailan jendea pila bat bultzatu du filma eta bai heriburu bai herrietan ikusi da. Eta hori eukiduen harrera ederra, hori ez dakit harritu nau edo postu egin nau. Bueno, ni pelikula hau egin dut deabru pelikula bat ikusi nahi nuelako, eta nire txikitako ipuina zinemara eraman nahi nuelako. Eta ikusut nola jendeak ipuinarekin eta ez dakitera batean konektatu egin duela, ez? Eta adin guztietako jendeak ezagutzen du ipuina hemen Euskal Herrian. Orduan, jende asko hurbildu zait esan ez, nik liburu hori etxean daukat, ikastolan irakurri nuen, edo txikitan ere nik irakurri nuen eta ez. Eta haien seme-alabak eramaten dituzte ere aretotara, pelikula ikusteko, ez? Jende nagusia ere joaten da pelikula ikustera. Eta, bueno, nik uste ere pelikulak badaukala puntu hori, ez? Nola adin guztietarako pelikula dela ere. Osa, beldurrezko pelikula da, fantasiaskoa, deabru pelikula bat, deabru ipuin bat, iluna, baina gero badauka bere humore puntua ere, ipuin bat azken finean, ez? Adin guztietarako ipuina da. Jo, hore bat, ez? Alde batetik Fant festivala niretzako oso garrantzitsua izan da, ni lehioan hemen Bilbo ondoan ikasten nuen arte ederrak, eta urtero joaten nintzen pelikulak ikustera ona, ez? Beldurrezko eta fantasiasko pelikulak aspaldia zinema idealetan ematen zirenean, eta hor hasi nintzen laburmetraiak egiten. Nire lehen fakultateko lanak hemen sailkatu zituzten ere, sekzio txiki batzuetan, eta urteak joana ala ez, egin dituan laburmetreak ere hemen sailkatuak izan dira, oso esperientzia politak bizan ditut, familia laguna ditut ere, eta urte asko izan dira. Azkenan 15 bat urte izan dira lanean, bai elaburmetre bai luzemetraiarekin. Eta egia da, fantastikoarekin kontratu bat bezalako daukat, ez? Hori da niri gustatzen zaidana, fantastikoa egitea. Eta konpromisu bat hartu nuen, nire zinema fantastikoa izan behar du, niri gustatzen zaidalako. Eta, hori bada, ez? Eta ere, konpromesu bat ere lanean jarraitzeko, lan gehiago, hobeto eta publikoarentzako gustatzen basei honik egiten duena, pelikula gehiago egiteko. Ezin dut asko kontatu, baina esan dezakete ere fantastikoa dela, oso gurea dela ere, hemengo karakterra duela, lokala eta internazionala ere, eta pasada bat izan gala. Gogarekin nago, espero dut berriro ez pasatzea 7 urte pelikula altzatzen, baizik eta pixka eta askarrago gertatzea, baina gogo askorekin lan egiteko.